Euskal hezkuntza sistemaren inguruko herri hausnarketa abian dugu Eusko Ikaskuntzan. 2019an eman zituen hezkuntza proiektu taldeak hastapeneko pausuak. Zer da orain arte egindakoa eta zein zuen balorazioa? Nik uste dut orain artekoan azpimarratzekoena 2019an lantaldea abiatu genuenetik eta 2021an egunen foroa egin ez geroztik, bueno, asteko elkarren ganako konfiantza horretan oinarritutako prozesu bat izan dela, desberdinen artekoa, beti ere euskal hezkuntza sistema hori, orain gaur egun pluralean jokatzen dugun horren bueltan, ez? Noiz bat akaso singularrean jokatuko duguna. Orduan zubigintza, konplizitatea eta holako hitzak aipatuko nituzkeni. Euskal Herri mailako foroak egin dira eta bueno, lan ildo desberdina jorratu ditugu, ez? Batetik izan da bat espresuki Eusko Ikaskuntzak abiatutako ildoaren baitakoa, euskal hezkuntza sistema baten buruz hausnartzeko, iparraldean, Nafarroan eta EAen hiru eremu administratiboetan ere foroak eman dituena, eta bertzetik gero horri gurutzatu zaio, akaso EAeko hezkuntza lege berriaren karietara, Eusko Jaurlaritzarekin egindako elkarlan batez, hori izan dena espresuki segregazioaren ingurukoa. Baina, bueno, oroar hori, deliberatze foro bat planteatzea, ordurarte etzegoena, Euskal Herri mailakoa, eta zentzu horretan nik uste balorazio positiboa dela, ez? Bai, eta nik uste dut, batez ere azpimarratuko nuke jendea kontent zela, ez? Eskualde ezberdinetako jendea, Usaian gurutzatzen ez diren jendeak, hezkuntza sisteman parte hartzen dutenak, baina arlo ezberdinetan, eta gero kultur munduko jendea, eta beste ere bildu da, eta uste dut jendea kontent zela, gogoetatzea, eta Euskal Herri mailako gogoeta bat eramatea, eta azken finean uste dut hortik ateratzen dena dela, bereizten gaituena baino, batzen gaituena indartsua dela, edo gehiago dela batzen gaituena, herri gisa, ez? Eta hezkuntza sisteman, hainitzetan jotzen dugu, joera dugu ezberdina den hori azaleratzea, edo frantses kulturak, edo espainol kulturak ze eragina duen guregan, edo gure eguneroko bizipenetan, baina azken finean, ongi begiratzen bali badugu, eta horri izan diren gogoeten ingurutik ikusten duguna da, batzen gaituna gehiago dela, beresten gaituna baino, ez? Eta zentzu horretan urratxe edo ardatz barkatu importantena berbada euskara eta euskal kultura da batzen gaituena eta herri kohesio hori zutabe nagusi horietan oinarritzen dela. Egindako ibilbideari nola emango zaio jarraipena? Beraz, lehen urratxo horiek eginda, nolazpait euskal hezkuntza sistemetatik, euskal hezkuntza sistema bakar hortara edo singularrean gogoetatu nahi dugu, ez? Beraz, eraiki nahi dugun hori denendako erreferentzia edo baliagarri izan dadin, ez? Eta beraz, erraiten nuen hildotik, euskara eta euskal kultura erdigunean izanen duen hezkuntza sistema bati buruz goaz, ikasleak ere helburu izanen dituena, eta ez bakarrik hartzaile gisa, baizik eta parte hartzaile gisa ere bai, euskalduna arduratsuak eta aldunduak, ingurumenarekin eta konprometituak, eta aukera berdintasuna eskaintzen duen edo bermatzen duen hezkuntza sistema bati buruz joan nahi dugu, ez? Eta hezkuntza komunitateak alduntzen dituena, tokiko gobernantza ere bideratzen duena, beraz, ideia nagusi horiek biziki politak direna, eta denek bat egiten duguna, baina agertarazi behar ziren ere bai, hori importantea zen, beraz, ideia nagusi horiek nola gauzatzen dira, zein dira, aipatutako ildo horiek, ze estrategia ezarri behar dugu martxan, eta batez ere, ze estrategia egingarri ezarri behar dugu martxan, edo zer da posible egitea arlo horietan, hori behar dugu hemendik kongresurako bidean, hori landu behar dugu, ez? Eta hortarako, etapaka lantaldeak bilduko dira,
eta gogoetak eginen dira, ba, gauza egingarrietara bururatzeko, eta ba, beharra da norak zehaztasun gehiago emango dizkigu. Ez, beraz, urrek aipatzen duenak, zuzenki ukitzen du edo kurrikulumaren gai potolo guzti hori, eta bueno, ba, bai deliberatu dugu nolabait kurrikulumak tresna bat emanen ligukela, ez, kohesio ze orain helburua kongresuari begirakoa, kongresu osoa horrela planteatuta baitago, bada jendarte eta lurralde kohesioaren inguruan hausnartzea, eta bueno, gero gainera gure prozesu, orain arteko prozesuan ere hauteman delakoz, bueno, ba, baziren korapio potoloetako bat nabarmen euskal kulturaren transmisioa eta horrekin guziarekin zer ikusia daukana zela, eta orduan hortaragoaz, orain artekoarekin desberdintasun o nabarmena o esanguratsua izaten alda, orain arte prozesu deliberatzaileak izan direla, hor kudeatu behar izan ditugu konsensuak eta disensoak, eta hoiek gero jendarteratu eta horretan ibili gara, baina hemendik aintzinerakoan horrei gehitzen diogu prozesu deliberatzaileari gehitzen diogu ere ikerketa. Eta hor elkarlan bat izanen da EHU-rekin hain zuzen ere, eta naiz eta bueno, egindako foroetan eta bertze unibertsitateko ordezkari handan ere izan dugun, baina bereziki EHU-rekin monolako hitzarmen bat egin dugu, eta ordan prozesu deliberatzailea gehi ikerketa izanen da, beraz ematen alko ditugu aintzinerakoan, bueno, ba, zehaztapen gehiagokin, eta metodo zientifikoaren berme horren araberako ondorioak eta ere bai, ez? Eta hori litzateke igual aintzinerakoan, ez dakit, berritasunik edo handiena, ze aspaldi gaia hori bazetorrela edo izan zitekela edo behar zuela izan bagenekigun, ez? Euskara kultura transmisioa, gainera oinordeko txan edo hartzen duguna oinordetzan Eusko Ikaskuntzaren historia ibilbidean, ez? Hor, beti izan baita Eusko Ikaskuntzaren hezkuntzako lantaldean horrekiko kezka bat, eta guk horrei helduko diogu aintzinerakoan ere. Hori da, beraz, hortarako hainbat aditu, aritu eta bilduko ditugu, beraz lantaldeak osatuko dira, eta hori irailaren 30ean abiatuko dugu ibilbide hori, eta beraz ba, hainbat jende hurbildu zaigu azken ba, lehen fase horretan, eta beraz jende horien gana jo dugu, eta beraz bai Nafarroako EAEko eta Ipar Euskal Herriko hainbat aditu izango ditugu etapa guzietakoak, lantaldeak osatuko dira, eta horiekin ba, ba, kongresuari begirako urratsak eta elkarre puntuak edo ba, balandu beharko ditugu ba, ba, kongresuari begira. Zein litzateke zuen amezutako etorkizuna? Zer nahiko zenukete prozesu eta erronka kolektibo horren emaitza izatea? 2020an, atzo egon nintzen pixket ikusten, grabatu genuen baso lasaldi bat urreta biok, hor Miramar jauregian, eta hor, momenturen batean igaipatzen dut Euskal Hezkuntza Sistema momentuz edo desideratun bat baizik etzela, bueno, baizik edo, ez dena guti, ez? Utopia bat zinek mugitzen gaituen hortara, ez? Pausuak ematera. Nik erranen nuke gaur pentsatu nahi dut pausu bat hurbilago gaudela. Hain zuzen ere, ba, hasi garelako desberdinen artean eta mugaz gaindi eta honek guziari solasten eta nolabait ere bertze zehaztapen maila bat ematen, ez? Noizbait singularrean jokatuko dugu Euskal Hezkuntza Sistema eta bakarra izanen da. Bueno, ba, gaurko markotik ere eta marko juridiko eta politikotik hasi gaitezen eta hortan ari gara ez bertze zehaztapen maila baten erraten, bueno, eta zer nahi duta, nola lotzen gara, eta zer karlan egin dezakegu, eta zik ezkaman komundu ezkagu. Beraz, ari diogu bertze zehaztapen bat ematen, hori, noiz bait singularrean jokatuko bada nola baitere tresnak eta prozesuak eta abian jartzeko bertze une batean gaudela erranen nuke. Eta hori, ba, ez dakit zer nahiko genuken edo ni personalki noizbait hori ikustea, ez? Eta ez badugu ikustera ez baginateke ailegatuko, ba, bueno, jakin, ez? Sorik hor bidean gure bulkara eta gure aleare paratu dugula. Bai, ba, induzu, gibelera induzu beraz 2020-ra, nik uste dute egun haietan nolazbait bakarrik hasi ginela batzu dantzan, eta orain ikusten dugula, ba, jende pila bat dugula, ehundaka jende dugula, gurekin batera dantza egin nahi duena,
Beraz, hori ba, aintzinera doa, eta ba, amets bat izateko dan izango litzateke, ba hori ez, ba, hemendik aintzina hezkuntzari buruz mintzatzen garenean, ba, edozein xokotak, Euskarriko xokotatik izanik ere, ba, gogoeta, Euskal Herri mailako gogoetara, edo erran ez, ba, nik hau egiten badu nire xokoan, zer egin izan dezake bestean, edo zer lotura egin dezaket beste eskualdeetako jendeekin, ba, hezkuntzari buruz, ba, nolazbait ikuspegi hori hezkuntza munduan, denek barnatu dezaten eta lege bat egiten denean batean edo bestean, ba, Euskal Herri osoa kontutan har dezaten.